Eguerdion, eskerrik asko prentsaurreko honetara etortzeagatik. Gaur aurkeztuko dugu gure lehendabiziko Donostia saria, urtengo Donostia saria, bi izango ditugu, dakizuen bezala. Gaur Ester Garziarena. Thank you very much for being here. We will introduce today our first Donostia award, Ester García, the producer. Muchísimas gracias por estar aquí en esta primera rueda de prensa para presentar a nuestra primer premio Donostia. Bajo la, yo creo que Esther estará de acuerdo conmigo, atenta y cariñosa mirada de Marisa Paredes. Y no les voy a relatar la trayectoria profesional de Ester García. Ustedes la conocen, hoy viene detallada también en el diario del festival. Es simplemente enorme. Aletuko, danok ezagutzen duzue, Yo creo que Ester García, creemos que Ester García es una productora de un talento extraordinario, de una inteligencia extraordinaria, que hace prueba, oso argia eta oso eskuzabala baita ere, horrenekuko izan gara. Oso umila da tratuan, etengabeko tratu horretan, eta Ester Garziak lan egiten duen edozerretan benetan jarrera ona eta giro ona egongo da. Eta hori da Donostia saria emateko arrazoietako bat, eta oso pozik gaude onartu duelako. Eskerrik asko, Ester, zuen txanda da, galderak egiteko, bera baita gure protagonista. Hola a todos. Arratsalde on denoi. Egun on denoi. Bueno, ni hasiko naiz, galderari bururatzen ez bazaizu ere. Areto honetara etorri izan naizen guztietan, jende oso garrantzitsuarekin etorri naiz, zinemaren munduan. Hoien artean Pedro Almodóvar, azkenekoz, eta jakina aretoa lepo beteta zegoen, eta bueno, harrigarria, beldurgarria zen. Orain konturatzen naiz, ez dagoela inbesteko interesik edo jakin-minik. Zergatikote, tira bat daukazue galderaren bat, zerbait pentsatu duzue? Pablo Rollo de Mundo Club. Yo quería, Pablo Rollo. Ni jakin nahi nuke ze sentitzen duzun sari, hain merezitako sari hau jasotzerakoan, zure bilbide zabal horren ondoren. Arro sentitzen naiz, pozik sentitzen naiz, eta ardura ere sentitzen dut, erantzukizuna sentitzen dut. Sari bat ematen dizutenean, naiz eta bizitza osoan bigarren lerro batean egon baldin bazara ere, non oso eroso sentitu zaren, ni sentitu nahi zen bezala, sari horrek behartzen zaitu agertzera, eta komunikatzera, zure ideiak adieraztera, zure iritziak adieraztera. Ez dira askorik ezagutzen gehienetan. Beraz, horrek ardura eragiten dit, egiten dudan guzti horretan, egiten dituen mugimendu guztietan, ze egunotan egiten ari naizen hori guztia ikusten ari da, ezta arreta horretara ez bainago ohituta. Bestalde, lehen ekoizlea naiz, Donostia saria jasotzen, eta horrek bereziki pozten nau. Ze nik uste dute zinemaldiak erabaki duela, nirekin eta ekoizle naizen artetik, hildo berri bat zabaltzea. Zuzendariak, antzezleak, ez alde batera utzita, baina hoiekin batera. Nik uste dute ekoizpena oso lan sortzailea dela, zinemaren munduan dagoen sortzaileetako bat, ikusentzuzkoen arloan, eta ilusio ikaragarria egiten dit, horrek behintzat eztabaida sortzea, mahai gainean jarri, eta eztabaida sortzea, oso pozik nago benetan. Micro aquí. Egunon. ¿Qué se siente al recibir un premio
En Donosti... Ze sentitzen da Donostian sari bat jasotzean, atzera begira lagundu diozun jende hori guztia gogoan, ez da, zuzendariak, edo bestela behar bada iritsiko zirenak, baina bestera batera. Ze sentitzen duzu atzera begiratzea? Egia esateko zinemaldia sentitzen dut, etxea bezala, ze askotan etorri naiz, film asko ekarriz, eta Jose Luis Rebordinesekin hasi, azken laguntzailera arte, denek horrelako pasio grina berezi bat daukate zinemaldiarekiko, eta hori gertatzen den gauza guztietan. Beraz, irudipena da, etxera natorrela, esan dizuen bezala. Urteotan zer hartu ditugun erabakiei dagokienez, hau guztia posible izan den enpresa horretan El Deseo izenekoan, hor hartu ditugun erabakiak izan dira beste batzuk ekoizteko talentu berriari laguntzeko, baita jada leku batzuen talentu horri, ez? Baina bultzada bat behar zuena, ez? Nolabaiteko babes berezia behar zuena, edo euren filmek aurrera egin zezaten, azitezen. Horrek ere oso harro sentiarazten nau. Harrotasuna sentitzen dut. Ze uste dute gurekin lan egin duten zuzendari gehienek lortu dute zinemaren panoraman, zenbaitetan mundu mailan eta beste batutan Espainiako mailan, lortu dute hor kokatzea. Eta hemendik aurrera beste aukera batzuk izango dituzte, beste gauza batzuk egiteko aukera izango dute. Bilaketa gauza ederra da, talentua bilatzea iristen zaizun gidoi bakoitzean, edo ideia bat bilatzea ekoizpen lan bat egiteko, edo zuzendari bati jarraitzea film labur bat egin dutelako, hori kitzikagarria da benetan. Gero film bat egiteak denbora asko eskatzen du. Eta gero hori bizitza osorako geratuko da, zurea da lan hori, baina gutxienez 2 urte. Emango dituzu oso harreman estuan, zuzendariarekin, gidoiarekin, talde osoarekin, eta asko pentsatu behar duzu, zer egin, nolabaiteko proiektu hori gorago eramateko. Ikusgarri egingo duen leku batera eramateko, eta posible balitz zuzendariarekin harreman estu bat mantentzea etorkizunera begira. Ze obra bakoitzak ate bat zabaltzen du. Harreman pertsonaletarako atea eta nire kasuan horietako gehienak lagun bihurtu izan dira. Barkatu, baina izerditan nago. Enhorabuena, Ester. Zorionak, Ester, Jose Carlos Media Festivaletik. Hainbeste urte eta gero, eskarmentuaren esperientziaren ahotsa zaren aldetik, zer eskatzen diezu belaunaldi berriei ekoizleei, zuzendari oraindikan fakultatetik atera ez diren hoiei, eskerrik asko. Nere buruari eskatu diodan gauza bera eskatuko nieke haiei ere, lan egiteko gaitasuna, gogoa, etengabe aurrera jarraitzea, grina, pasioa, eta ez nekatzea, beti bilatzen jarraitzea. Aldi berean, maila pertsonalean empatia eskatuko nieke, gozatzeko gogoa, egiten duzun horrekin gozatzeko gogoa, eta negoziatzeko gaitasun ikaragarria. Ze jakin behar duzue, ekoizpena negoziazioa dela, negoziatzea, etengabe negoziatzea, gauza bakoitza dela idazten dena, egiten diren eskaerak, beti negoziatu daitezke. Eta beraz, gaitasun negoziatzaile horrek beste guztiaren gainetik egon behar du. Te quería preguntar si lamentas haber
Galdetu nahi nizuke, ea pena geratu zaizun, proiekturen bat aztertu izana, ez, zure maire itxi dena, baina gero kanpoan utzi duzuna. Bai, badaukat horrelatako bat, bai, hortxe daukat arantzan moduan. Bakas, Julio Medemena. Pentsa, zenbaiteraino erratu zaitezken, Bai. Eta Sirat filmari buruz ere galdetu nahi nizuke, uste duzu nominatua izan ditekela eta Oskarra eskura dezakela? Bai, benetan hala uste dut. Arrazoi bat baino gehiagoatik, alde batetik. Uste dut film desberdina dela, modernoa, ikuslea harrapatu egiten duena, eseriala, behin eserita ezin zara despistatu, ze dena oso interesgarria da eta beraz historia lotzen zaitu, hori filmaren ezaugarriai dagokienez. Baina ziurrenik iristen diren film asko onak izango dira, baina onak izateaz gain, atzean babes oso bat behar du, film hori iritsi dadin borrokan. Beraz, kanpaina berezitu bat, espezifiko bat egin behar da Oskar sarietarako. Zorionez, film hau Cannes eskuratu zen, saria irabazi aurretik, ze gero erostea errazago izaten da, baina saritua izan aurretik Nion banatzaileak erosi zuen. Eta berak egin ditu kanpaina oso handiak, Anora, Parasitos filmenak, besteak beste, edo Anatomía de una caída. Eta denak izan dira irabazle, eta denak izan dira film atzerritarrak, Oskarretan partatu dutenak. Nik uste dut horrek oso posizio egokian kokatzen gaitula. Badago beste zerbait ezinbestekoa dena. Hain zuzen ere, akademiako kideek jakitea guk Oskarra nahi dugula eta borroka egingo dugula hori lortzeko. Ze sari handiena hori baldin bada, une honetan, globala da. Sari globala da. Ez daude soilik lankide amerikarrak. Akademia duela urte batzuk zabaldu zen eta hor gero eta kide gehiago sartzen ari da beste herrialde askotakoak. Beraz, esan daiteke une honetan akademia global bat dela. Eta irizpide askoz gazteagoa dela, lehen egiten zirenak baino, eta hortxe dauzkagu azken urteotan irabazi duten filmak. Gainera, Oliver Glass ere hor daukagu, zuzendaria da eta komunikazio gaitasun berezia dauka. Bere hizkuntza berezia da, pertsonala, eta gero badu gauzak helarazteko modu berezi bat, eta horrek ekartzen du haren hitz guztiak interesgarriak izatea. Ez du hizkuntza konbentzionala erabiltzen. Nik badut pasadizo bat, filma prestatzen hasi ginenekoa, nun bizi edo beteta dauden espazioei buruz hitz egiten zuen berak, eta nik esaten nuen, ez dakit zertaz ari garen. Muy sarcástica de pelear con él, ¿no? Bueno, berarekin borrokatzeko modu sarkastikoa zen, baina haren hizkuntzak zinematikarago dauden gauzak aipatzen ditu. Emozioi buruz hitz egiten du etengabe, eta esango nuke, komunikatzeko eta bestea implikatzeko modu zoragarria dela uste dute. Beraz, osagai hoiekin guztiekin horietenak nahastuta, espero dezagun zorioneko izatea eta horregotea. 5 hoien artean, ez da? Azken zerrendan. Esan izan da, Esther Garziak urte askotan gizonen mundu batean lan egin zuela esan izan da. Hori nolako izan zen? Benetan horrela sentitu zinen rara biz bate eta momenturen batean
usteko tentaldia izan zenuen? Ez, inoiz zenuen hori sentitu. Probablemente en los primeros tiempos fueron los más duros. Lehen garaiak izan ziren ziurrenik gogorrenak, eta hor, dana bertan bera uzen zaken, baina seme bat neukan, hori zen nire lana, izugarri gozatzen nuen, lan hori eginez, eta gogo handia neukan aurrera egiteko. Con respecto a la dificultad de los primeros tiempos, lehen urteoietako zailtasunei dagokienez, lehen bizikoa zen, talde batean sartzea, eta bigarrena aukeratzea. Ez zagoen modurik aukera egiteko. Edo izan behar zen ekoizpen laguntzailea, edo jostuna, emakumeak janzteko. Muntaketan lan egiten zutenak ere bazeuden, baina ia ez zeukaten harremanik setarekin. Eta beraz, hori ez zaidan burutik pasatu ere egin. Eta hori nahiko frustragarria da, alegia hain aukera gutxi egotea, ez? Non ikusten duzun aukera ugari daudela taldeetan. Ni kameraria izan nahiko nukeen, ez da, iruditzen hor zegoela ardatz nagusia, ez? Eta hortik ikusten zela berriro zer gertatzen izen, baina aukera hori etzen existitzen, ez zegoen. Ni nahiko errealista nintzen, nahiko pragmatikoa. Eta azkar ahaztu nuen frustrazio sentipen hori. Hortik aurrera, egin behar nuen horretan lanean hasi nintzen, asko ikasi behar izan nuen, pixkanaka bide bat urratu behar izan nuen, gaur daukadan leku honetara iristeko, baina aitortu behar dut hori askoz geroago etorri zela nire zerumugan. Presazkoena, premiazkoena zen eguneroko lan hori egitea eta ondo egitea, eta besteek zugan konfiantza jartzea urrengo postura iritsi ahal izateko. Eta bai jauzi hori egin nuen, behin eta berriro egin nuen, arrisku hori hartu nuen, eta azkenean Almodovar anaiak aurkitu nituen, eta haiek bai nagoen honetara iristeko leku batean kokatu ninduten. Azkenean, horrek bidea eman zidan naizen pertsona izateko, ze 40 urte, 39 zehatzago esan da, el deseo ekoiztetxean, eta horrek markatzen duela esan behar dizuet. Aprovechando que estamos en uno de los mejores festivales. Aprobetxatuko dugu munduko zinemaldi honetako batean gaudela, eta jakin nahi nuke zein da zure ikuspegia Euskal Herrian egiten ari denaren inguruan. Ze gertatzen ari den zinemagileekin, alegia ze irudi utziko zeniguke, prentsari, ikuslei, zinema jarraitzen dugu, noi? Hartzen ari diren erabaki guztiak hemen Euskal Herrian zoragarria dira industriarentzat, oro har industriarentzat eta bereziki teknikarientzat eta Euskal Herriko enpresentzat. Eta hor finantziazio iturriak zabaldu dira eta zinbestekoa bihurtu dira eta Euskal Herriko proposamenak bikainak dira. Beraz, nik uste dut badagoela arrobi bat, teknikariena, antzezleena, eta horiek askoz azkarrago garatuko direla filmaketak hemen egiten direnean. Uste dut Euskal zuzendariek arrakasta handiena izan dutenak hemen filmatuko dutela, baina pizgarri horiei esker beste filmaketa batzuk Euskal Herrira ekar daitezke. Ze filmaketa asko dagoenen aukera asko egoten da, azteko, ikasteko, eta esango nuke sekulako laboratorioa sortu dela hemen, eta gainera uste dute ekarpen bat egiten ari dela film askoz gehiago egiteko. Espero dezagun saturazio puntura ez iristea, alegia jende
jendea ez dadin aspertu hainbeste filmak eta ikusteagatik hiri txikietan ze, bueno, nik uste dute denok zorionekoak zaretela. Ze Euskal Herriko lankideek ziurrenik ez dute beste hiri batzuetara joan beharko, ze, bueno, batzuetan ondo tortzen da, baina beste batzuetan ez hainbeste, kontziliaziorako, garestiago ere ateratzen da, eta, bueno, hor egoten dira kontrako alderdiak ere. Gero paisaiak, eskaintza, bueno, benetan oso ona da Euskal Herriko hiriena. Gainera, lehen filmatu ez diren lekuak dira, alegia Madrid, Barcelona, horrelako lokazioak, horrelako lekuak dira ohikoenak. Eta ia erreta ere badaudela esan genezake, aldiz hemen, batean aurkitzen dituzu horrelako eszenatoki harrigarriak. María Minaya de María Minaya, Media Festivaletik. Hasierari buruz hitz egin duzu, duela 50. Bai, 50. Mende erdi izan da, berez. Zinema eta bulegoak oraindik ere gizonenak dira, bai, inolako zalantzari gabe. Atzo lankide batekin hizketan ari nintzen, prentsakoa zen bera, eta gai hau aipatu genuen. Emakumeen portzentaia asko igo da, egia da, inoiz ez nahikoa jakina, baina sormenezko postuetan, zuzendaritzan, musika konposizioan, gidoian, nola ez ekoizpenean, baina bulegoak, alegia, plataformen bulegoak eta telebisten bulegoak gizonezkoenak izaten jarraitzen dute. Eta hor erabaki handiak hartzen dira. Eskerrik asko. Kaixo, zorionak por el premio. Me gustaría recuperar una idea que has dicho. Kaixo, zorionak sariagatik, nik lehen aipatu zen idei bat berreskuratu nahi nuke. Esan duzu ekoizpena arlo sortzailenetako bat dela. Eta, bueno, bereziki ze film izango dituzu gogoan gaur saria jasotzerakoan? Bai, beti argudio berberarekin hasten naiz. Hartzen den lehen erabaki sortzailea izaten da gidoi bat aukeratzea. Hori, ezinbestean, eta dudarik gabe, sormenezko erabaki bat da. 5 gidoi eduki ditzakezu eta bat aukeratuko duzu. Eta aukeratze horrek ideia hori eramango du film bat izan ahal izatera. Hortik aurrera, harreman bat sortzen da zuzendariarekin, proiektuaren zuzendariarekin, zertarako eta ideia hori film bihurtzeko edo etorkizuneko obra bihurtzeko, eta hor ezinbestekoa da ekoizlearen parte hartzea, etengabekoa. Zuzendari batek pentsa dezake film horretarako antzezleen nagusia ez ezaguna izango dela, eta aldiz ekoizleak erabaki edo pentsa dezake Antonio Banderas izan behar duela, ezta? Orduan beraien arteko komunikazio hori eta hortik aurrera hartzen diren erabakiek aldatuko dute erabat filmaren norabidea. Pentsa zenbat erabaki hartzen ditugun. Antzezleak direla, aurrekontua dela, estreinaldia egiteko moduaz, jaialditara joango den lan hori edo ez, barruan filmatuko dugu, ala estudio bat eraikiko dugu, erabaki horietako bakoitzak aldaketak ekartzen ditu, eta horiek guztiak ekoizlearekin batera hartzen dira. Ez bera bakarrik, baina zuzendariarekin batera hartzen ditu erabaki horiek, eta beraz horrek markatu egiten ditu edo aldea markatzen du. Erantzun dizut, bai? Sí, yo quería preguntarte un productor, una productora... Ni galdetu nahi dizun
ia ekoizle bat den beste guztien gainetikan zerbait lortzen duena, bai, bueno, ametsak egiten dituela. Pedro Almodóvar atzetik eukitzea edo ondoan eukitzea, pentsarazi dizu horrek erraztu egin duela zure lana? Batez ere une batetik aurrera, eta el deseoatzean ez dagoenean gauzak zailagoak direla, hori bizi izan duzu? Hori bizi izan dut, baina baita el deseoren barruan ere. Pedroren film bat finantzatzea, benetan erraza da. Jende guztiak egin nahi du Pedroren film bat. Baina zira finantzatzeko hitzarmen bat sinatu behar da nazioarteko enpresa batekin. Koproduzio bat behar da. Diru laguntza lortu ahal izateko. Beste bi konpainia edo enpresa behar dira Espainian funtsetara sarbidea izateko. Autonomietako dirua lortzeko, Marokotik diru laguntza lortzeko, eta horregatik Pedro Almodóvarrenak ez diren filma finantzatzea guretzako zaila da. Ze dakizuen bezala, une honetan, takila oso salbuespen gutxirekin, takilak ez du lortzen finantziazioa, beharrezko finantziazioa. Horregatik ekoizleak baliabideak lortzeko alegin handia egin behar du, eta horretarako sorkuntza aplikatu behar du bilaketan lan horretan. Hori el deseoren barruan ere. El deseotik kanpo oraindik askoz hotza handiago egiten du. Nik badakit finantzatzea guztiontzat edo denentzat ala niretzat baino zailagoa. Eta behin eta berriz esango dut, soilik el deseon egonda lortu dugu egin dugun guztia egitea, beste sortzaile batzuekin ere, baina el deseoko hastapenak ere oso zailak izan ziren. Lehen filmetan asko kosta zitzaigun finantzazioa lortzea, ministerioaren laguntzarik ere ez geneukan, eta Mujeres al borde del ataque de nerviosen arrakastaren ondoren, orduan bai enpresa konsolidatu egin zen, Atameren ondoren, arazo handirik finantzatzea lortu genuena. Hortik aurrera, pentsatu genuen beste batzuei finantzazioan laguntzeko modua izan genezakela, eta besteen amets horiek betetzen lagundu genezakela. Bai, erantzun dizut, ez da? Yo quería preguntarte, después de... Nire galdera ditzateke. Ez zaitut ikusten barkatu. Después de una larga experiencia... Bueno, eskarmentu luzea duzu, hainbeste ekoizpen, hainbeste zuzendari, ez bakarrik espainolak, baita nazioartekoak ere. Ez dakit inoiz bururatu ote zaizun zuzendari lanean abiatzea? Ez, egia esateko, uste dute zuzendariaren lanbidea dagoen zailenetakoa dela. Izan ere, zuzendari bat plato batean edo set batean filmaketa leku batean dagoenean eta horren aurretik ere bai, talde oso baten galderei erantzun behar die, 1000 galdera egiten diziote egunean, eta horretarako buru oso argi eduki behar da, privilegiatu esango nuke. Eta lan asko egin behar izan duzu proiektu horretan. Nik zuzendari asko ezagutu ditut, haietako batzuek badute horrelako sen berezia, intuizio berezia, jarduteko modu berezi bat, eta irudipena izaten duzu une horretan dana sortzen ari direla, baina errealitatea da aldez aurretik sortu behar dela. Ze zinema egiteko moduan, sekuentzi bat egin beharko duzu edo filmatu beharko duzu filmaketa horren bigarren egunean, baina berez sekuentzia bukaeran dijoa. Horrek esan nahi du, aldez aurretik dana pentsatuta eduki behar duzu, era batera edo bestera. Eta hori ondo pentsatuta ez dagoen
benetan hori igarri egiten da. Horregatik errespetu ikaragarria diete zuzendariei. Historioak idaztea edo ideiak izatea, uste dut denok egin dezakegun zerbait dela. Gertuago dagoela, zerbaiten astapenari lotuta dagoela. Eta behar bada, inoiz pentsatu izan dut, behar bada, eukiduan ideia hori ona izan zileken, ez da gertatu, baina behar bada, hortik bai, zuzendari gisa, ez. Hola, Esther. Gaixo, Esther. Hoy usted es la protagonista. Gaur zu zara protagonista, eta begirada guztiak zugan egongo dira. Nola sentitzen zara zer egin horretan, eta gaur esango duzunaz zerbait aurreratuko diguzu? Nik gaizki sentitzen, naiz. Bai, zerbait hartu behar izan dut, ez dakit igartzen zaidan, baina hoteleko gelan nengoenean, pentsatu dutene pum hori, nire bihotzaren taupadek ez dute utziko hitzak entzuten. Hore bada, baina ardura hori sentitzen dut eta pixu handia daukanigan. Diskurtsuari dagokinez, nire hitzei dagokinez, egun asko behar izan ditut hori prestatzeko, ze lerro horrokorrak markatzen dituen, zein naizen adierazteko, zein dan nundi sortu naizen, zeintzuk diren nire bizitzaren zutabeak, hori da benetan ajola zaidana, partekatzen ari garen honetaz guztiaz gain. Gero hainbeste jenderi eskerrak eman nahi nizkien. Halaber, uste dut auzi asko daudela, mikro bat hartzen duzunean kanpoan utzi behar ez dituzunak, eta uste dut denak sartu ditu dela, baina ere zerbait kanpo geratuko zaidala, edo behar bada ez dudala nahikoa indarrarekin edo grinarekin adiraziko, ze enagoituta, ez da ere. Hitz egiteko nire modua modulatzera, ez? Eta ziurrenik zerbait geratuko zaite esan gabe. Ez dakit. Tira, gauza batzuk esan ditut, ez da, gero aterako diren horietatik, dena ez dute esan, ze dena esango banu. Bai, bukatze aldera. Bueno, última pregunta. Azken galdera. Quería solapar al tema de producción que has estado comentando. Ekoizpena aipatu duzu. Estamos un poquito en ese mundo. Eta, mundu horretan mugitzen garenontzat, politena da horrelako lekuetara iristen zarenean, eta aurkezpen nahi egiten duzunean, naiz eta talde honena izan. Gogoan daukazu, aztu beharreko ekoizpenen bat? Bai, baina ez dizut esango. Bai. Oietakoren baten bat, esan ezake, uste nuela benetako arrakasta izango zuela une jakin batean, ez da? Ola txinparta moduko batean, ez dizut esango, baina arrakastarik ez daukazunean oso mingarria da. Ez bakarrik hainbeste eman dizulako film horri, arrakasta izango bazenu bezala, beti dana ematen dezu, baina frustrazio ikaragarria etortzen delako, eta jende asko frustratzen delako, batez ere zuzendariak eta antzezleak. Hoiek baitira esposizio maila handiena dutenak. Ekoizleak beti bigarren plano batean gaudenez, ikusten dugu nola aurre egin gait zailtasun ekonomikoei, baina gure irudia, gure egoera ez da hainbeste kaltetzen. Eta oso mingarria izaten da, benetan. Oso ondo. Oso adi entzuna dugu zure diskurtsoa, zure hitzak, mila esker, eskerrik asko. Gracias. Eskerrik asko.